eta beste bat gure artean duguna, Izarraitz ikastetxeko Iker dabera, Iker kontaigu zu, azkoitiarrek zelan bizi dute gaurko finala, nola dabiltza, izan duzu, eurekin hitz egiteko aukerarik? Bueno, bai, lehiaketa hasi aurretikan, bueno, kaixo denoi, lehiaketa hasi aurretikan aritu gera, bueno, azken uneko sustotxok eki ditugu, teknologiarekin, bai. Zer gertatu da, zer bai kontatu daiteken zerbait? Bueno, bai, ba, konexio arazoak eta bar, ba, bueno, betiko. Beti zerbait gertatzen da, eta bueno, baina, bueno, dana konponduta. Osondo. Ba, azken uneko urduritasun hori, baina, bueno, behin hasita uste dut gustora ibiliko dirala. Zentzu honretan, zibersegurtasunaren inguruan ari gara gaur, lehia honek hori xe du helburu, ezta? Zibersegurtasuna bera, bueno, areagotzea, egin handi batean, eta zuek esparru horretan, zibersegurtasunaren espezializazioan, lehenengo urtea duzu, ezta? Informatikaren teknologietan. Zelako urtea izaten ari da? Bueno, ba, erronka handia izan da denontzako, bai ikasleentzako eta baita irakasleentzako, ze, bueno, guretzako ere esparru berri bat izan da. Bueno, informatika, ba, da mundu zabal bat da, oso zabala, ba, arlo desberdin asko dazkana, eta baitako ba, zibersegurtasuna eraberean zabala dena, eta, bueno, guretzako, ba, hoxe, erronka bat izan da, ba, bueno, horretan jarri barri izan geha, ikasten, trebatzen, eta bueno, aldana, ba, ikaslei helarazten. Eta bueno, polita. Bueno, polita eta baliogarria, eurei ere balioko dietelako, ziurrenik biharko egunean lanean ari diren tokian daudela, ba, horretan. Bai, bai, noski. Horretan trebatzeko, ez da? Bai, bai, ba, hemengo itzalditan eta esaten nahi dian bezala, ba, bueno, gaur egun erabat dagoen gai bat da, non nahi aurkitu dezakeguna, esan duten bezala esparroz berdinetatik ere jorratu daitekena, eta bueno, ba, bai, gaur egun informatika munduan lan egiterakoan, ba, zibersegurtasuna ba, presente dago momentu oro. Tira, ba, segi zuek ere hasitako ibilbide horretan gogotsu, ekin gogor, Izarraitzen, Azkoitiko lanbideziketako zentroan. Iker, eskerrik asko, gaur bertara etortzaitik, egin batean badakigulako irakasleen errua itzaren zentzuenean, badela, zuen ikaslak hemen egotea. Oso ondo, eskerrik asko zuri.